Ostiralo guztioi, Nafarroako gobernuak Israelekin dituen harreman komertzialak haustea aztertzen ari da. Nafarroako lehendakari Maria Txibitek adierazi du foru gobernuak zeharkaka berrikusiko duela Israelekin lotura duten enpresekin dituen akordioen izaera, Gazan Israelgo armadaren erasoaldiak eragindako egoeraren harira. Euskal Autonomia Erkidegoko politikari dagokionez badirudi amaitu dela migrazioaren polemika, alde batetik EAJak eta PSren arteko krisia bukatutzat emanduan du ezak lehendakariarekin bildu ostean. Pradalesek koalizioko gobernu baten desadostasunak logikoak direla esan du. Donostian babestuak izango dira Loiolako kuartelaren tokiko etxebizitzak. Udalak ziurtatu duenez ez da salmenta libreko etxebizitzarik egingo eta neurriak hartuko ditu espekulazioa saihesteko. Iruñean hasiko dugu albistegia, Aroztegiko 7 aurkako epaiketa sententziaren zain geratu da, Iruneren Jano izan da bertan. Aroztegiko 7 auzipetuen kontrako epaiketa amaierara iritsi da. Gaurko eguna bereziki hunkigarria izan da eta 3 orduren ondoren txaloen eta oion artean akusatuek inoiz baino babes handiagoa jaso dute. Sententziaren esperoan geldituko diren arren, eskerrak eman dituzte bertaratu diren jendeari eta borrokan jarraituko dutela adierazi dute. Aroztegia proiektu urbanistikoaren lanak geldiaraztea egotzita, Baztango 7 herritarren aurkako epaiketa ostiral honetan bukatu da, eta epaia emateko prest geratu da. Goizeko 12 aldera akusatuak azkenekoz Iruñeko auzitegitik atera dira. Aroztegia geldituko dugu ozen entzunez. Besarkaden artean agurtu dituzte herritarrek. Nabarmendu dutenez, fiskaltzak talde kriminaleko kide izatea, kalteak eta mehatxuak leporatzen jarraitzen du. Naiz eta onartu parte hartze individualik frogatu ez dela. Horretarako ekintza eremu funtzionalaren figura juridikoa erabili dute. Eta horren bidez talde osoari egotzi diote erantzukizuna, ekintza zehatzen frogarik gabe. Bereziki larria iruditzen zaitze azkenan, ari dira 7 herritarren bizitzekin jokatzen, non kartzela zigor luzeak planteatzen dituzten eta bizigutziko zigor ekonomiko bat. Orduan, uste dugu bereziki larria dela, ez bakarrik gure kasuan bizitzen ari garelakoz, baizik eta etorkizunean Euskal Herri osorako ekartzen alduen aurrekaria izango delakoz. Garbine Elizegi alkate ohia taldekide nagusitzat jo du fiskalak eta zigor eskaera handiena du. Akusazio partikularrek bere tesiari eutsi diote. Horrez gain, 43 milioi euroko kalte ordaina eskatuko dutela iragarri dute administrazio bidean. Ez dira izan epaituak egin dutenagatik, baizik eta direnagatik, proiektu honen kontra daudelako. Bakoitza jolastu du espero zen moduan, oso adierazgarria izan da fiskaltzaren rola, gaur azken konklusio txandan, obrak legalak ziren edo ez esan ordez, esan du gai hori akusazio partikularra berez enpresak azalduko du. Bakarri protesta pazifikoen kontra egin dute. Guk salatu dugu fiskaltzak Nafarroan, eta hori bere garaian Altsasuko kasuarekin ikusi zen, erabiltzen dutela kodigo penala baino, kodigo postala, eta hori oso larria da. Defentsaren abokatuak berriz salatu du mugimendu sozial baten kriminalizazioa dagoela atzean, eta kondenak desobedientzia zibilaren eskubidea arriskuan jar dezakela. Aurkeztu duten kontakizunean, sexuain araberako rolen banaketa dago. Non guk emakumea garen beldurgarria den taldeunen buru, eta gizonek inderkaria irabiltzera agintzen ditugun. Hoi dena, asmatutako taldeuntako parteiden itxurain araberako aurriritzekin. Antisistema, motxiladunek, rastadunek, direla nabarmenduz. Argi gelditu de, epaitu gaituztela garena ingetik, eta ez induguna ingetik.
Ez dakigu zein izanen den sententzia, baina arras posible da talde kriminalain kondena ezartzea. 43 milioi eurorako bidea errazteko asmoz. Naiz eta sententzia ez dakiten noiz emango duten, auzipetuek eskerrak eman dizkiete epaiketaren aste honetan babesa ematera hurbildu diren guztiei. Borrokak merezi duela erakutsi dugu, eta atzendu gabe lortu dugu udaberri hontan ere Arosteiko lurberdia loratzen kustia. Modu berean atzo eta gaur deklaratu dute banan Bajadikako 27 auzipetuek. Aste honetako ostegun eta ostiralean deklaratzera hurbildu dira Bajadikako 27 auzipetuak. Desordena publikoa delituagatik izan dira epaituak eta banan pasa behar izan dira epailearen aurretik. Auzipetuek azaldu dutenez, behin deklaratu ostean, euren abokatuak frogak aurkeztuko ditu, eta orduan epaileak erabakiko du epaia artxibatu edo ez. Auzipetuek ohartarazi dute prozesua luzea izango dela, eta hortaz orain itxarotea tokatzen zaiela. Prozesuak jarraitzen badu, adierazi dutenez 27 auzipetuekin edo bakar batzuekin egin dezake aurrera. Era berean, UPNek alderdi politiko gisa ala Lizarrako udaletxe gisa jarraitu nahi duen erabaki beharko du. Naiz eta azkeneko hori gertatu dadin bozketa egongo den plenoan. Horretan gehiengoa lortuko ez balu, alderdi politiko, hau da UPN bezala, jarraitu beharko du aurrera. Aurreko ostiralean prozesu judiziala eteteko agerraldi jendetsua egin zuten Lizarrako udaletxe aurrean. Bertara 100 lagun hurbildu ziren euren babesa adieraztera. Hala ere prozesuak aurrera egin du eta 27 lagunek deklaratu behar izan dute. Iazko Lizarrako jaietan UPNek txosnak debekatu zituen. Horren aurrean 100 auzokidek Bajadika del Puin protesta egitea erabaki zuten eta horregatik daude ikerketapean. Euskal Autonomia Erkidegoan Gasteizko udalak eta Jaurlaritzak akordio historikoa lortu dute hiriburutzaren kanona 125 handitzeko datozen 4 urteetan 50 milioi euro bideratu ziria indartu eta eraldatzeko. Gasteiz Euskal Autonomia Erkidegoko erakundeen egoitza izendatu zuen legearen 55. urteurrenean, Eusko Jaurlaritzak jakinarazi du 125 handituko duela hiriburutza kanona. Horrela, orain arte urtero 10 milioi euro jasotzen zituen Gasteizko udalak eta hemendik aurrera 12,5 milioi jasoko ditu. Neurri honek Gasteizek Euskal Autonomia Erkidegoko hiriburu gisa duen garrantzia berretsi nahi du. Eta hurrengo 4 urteetan 50 milioi euroko ekarpena jasoko du udalerriak guztira. Hala iragarri dute Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak eta Maider Etxebarria Gasteizko alkateak ostegun honetan egindako agerraldi bateratuan. Pradalesek azaldu du 3 helburu dituela hitzarmenak. Gasteizko kanpoko proiekzio handitzea, nazioartean erreferentzialtasuna lortzea eta hiriburua dinamizatzea. 2 proiektu aipatu ditu horretarako. Batetik, Iradi Errarena eraikina ikuskizun eta gertakizun handietarako egokitzea, eta bestetik, Goia gasolindegiaren eraikina egokitzea. Datozen 4 urteetan, 50 milioiko ekarpena egingo dio Eusko Jaurlaritzak Gasteizko udalari, orain arte baino 125 gehiago. Zertarako, Gasteizen zuzeneko eragin positiboa lortzeko, hirian inbertsio eta azpiegitura eraldatzaileak egiteko, 3 helburu lortzea espero dugu hitzarmen honen bitartez. Lehenengoa, Gasteizen kanpo proiekzioa handitzea. Bigarrenik, hiriburu bezala duen erreferentzialtasuna gorpuztea. Eta 3. hiria sozialki, kulturalki eta ekonomikoki dinamizatzea. Horiek dira helburu nagusiak. Kanonaren igoera 2017tik eguneratu gabe zegoen hiriburutza ekarpena egokitzeko helburuarekin adostu da. Larunbat honetan gazte independentistek lasterka egingo dute aisialdi eredu alternatibo batean oinarrituko den ospakizun handian. Julene Samuel lasterka askatasunerako koordinazio taldeko kidearekin elkartu da 11 telebista.
Aurten ere, 100 gaztek aldarriz beteko dute Bilbo maiatzaren 24ean. Lasterka askatasunera ekimena egingo dute bigarrenez, kirola eta aldarrikapena uztartuz. Independentziaren aldeko lasterketa herrikoia da. Lasterka askatasunera, gazteak daude proiektu honen atzean, baina herri osoari zuzendutako egitasmoa da. Auzolana, autogestioa, gazteak batzea, kalea bizirik mantentzea, euskararen aldeko apustua eta noski, herri libre baten aldeko borroka izango dute aldarri. Julene Samuel lasterka askatasunerako koordinazio taldeko kidearekin elkartu gara. Urduritasuna ere nabari da, baina batez ere gogotsu, bigarren edizioari hasiera emateko edo bigarren edizioa ospatzeko. Aurreko edizioak 500 pertsona inguru batu zituen, eta hasieratik kontziente ginen erronka handi baten aurrean kokatzen ginela, baina berdin espektatibak gainditzea ere lortu genuen, eta ikusita balorazioa positiboa zela, uste genuen egitasmoari jarraipen bat eman bazitzaiola, eta lasterka bada egitasmo bat geratzeko jaio dena. Guazen denok korrika! Aurten berezitasuna daude, aurreko urtean ez bezala urtengo egitaragoa goizera mugatuko da. Eta bestetik ere, daukagun aldaketa da, aurreko urtean lasterketa laburra genuela, eta aurten horren ordez martxa sartu dugula, eta beraz, aurten lasterketa luzea ukiko dugu, 9 kilometrokoa, eta martxa laburra 5 kilometrokoa. Egia da formatua bere horretan ez dela horren beste aldatzen, goizean, lehenengo orduan inskripzioa eta dortza banaketa egingo dugu, Zumbaren bitartez beroketak egingo ditugu eta aurten Zumba herrikoia taldearen eskutik. Gerora pasako gineateke lasterketa eta martxara, eta horren ostean sari banaketa eta ekitaldia edukiko genuke. Eta egunari itxiera emateko edo, baskari bat egingo genuke Arriagan bertan. Kontziente gara bestelako perfil batzuk ere egongo direla Bilbotik zehar, eta horregatik Arriagan bertan ere gazte sortzaileen azoka egongo da, eta bestelako postutxo batzuk ere egongo dira, non aukera egongo den, merchandising-a erosteko, edo bestelako gauza batzuk erosteko, edo beste modu batera eguna berari ekarpena egiteko. Lasterkak daukan berezitasuna da, kirola eta aldarriaren bitartez edo kirola eta aldarriaren uztarketa horretatik sortzen den egitasmoa dela. Beste modu bat da, kaleak hartzeko, gazteria aktibatzeko, gazteria independentistari elkargune bat eskaintzeko. Lasterkak gauza asko eman alditu kanpora begira, edo lasterkak gauza ezberdinak transmititu alditu, baina guk batez ere erdigunen jarriko eguna da independentzia, eta beraz Euskal Herriaren askatasunaren aldeko balorei toki bat egingo diegu, eta aurten berriz ere Bilbo aldarriz betetzeko apustua egiten dugu, eta bide horretan argi utzi nahi dugu gazteok pausuz pausu independentziara goazela, edo independentziaren bidetik goazela. Ekimenak askagorrik eta gazte konpartxetatik sortu den arren, balio horiekin bat egiten duen edonorentzako lekua izango da, norbanako gazte mugimendu kirol talde eta denetarako elkargune. Aurten ere, aldarriz, kolorez eta indarrez beteko dute Bilbo. Berez lasterka kaskagorri eta gazte konpartzen eskutik jaiotzen den egitasmoa da. Aurten aldiz, balore eraldatzaileekin bat egiten duen oro, zein kirolariak, gazte mugimenduak, honetara egitasmora batzeko helburuarekin, ahalik eta espazio zabalena sortzen saiatu gara, eta eduki dugu alde batetik koordinazioa, igual izan dena egitasmoari edo egitasmoaren puntu zentralena, eta bestetik eduki dugu motorra, litzatekeena espazio zabala, eta bertatik sortutako lantaldeak. Orduan modu batera edo bestera, gazte ezberdinak busti ditu egitasmoak, bai aurrelanketan zehar, eta orain helburua litzateke egunean bertan ere gazteria independentista bustitzea, batzea, eta lehen aipatutako elkargune hori ere haiek bere egitea.
gazteria independentista eta gazteria oro parte hartzera animatu nahi dugu. Urrengo maiatzaren 24 izango da independentismo, gazte independentista eta independentista ororen elkargunea. Bilbo aldarriz bete nahi dugu, eta animatzen zaituztegu, independentziaren aldarria deno batera, 4:00 zabaltzera, egun polita izango da, eta modu batera bestera, aukera egongo da parte hartzeko, Arriaga inguruan zehar egoteko, eta ekimenari berbesteko indar hori ere emateko. Goteko adi zaretara eta oraindik izena eman ez baduzu eta zalantzetan baldin bazaude, ez eduki zalantzarik, animatu eta animatu inguruko guztiak. Bueno, hasiko gara beroketa lanetan? Bai, venga, ados. Venga, guazen. Bai, ama. Zu jarraitu. Bizkaiko hiriburuan Alde Zaharreko bizilagunak kalera aterari dira udalaren hiri eredua salatzeko. Europa League txapelketako finalaren testuinguruan Bilboko Alde Zaharreko hainbat auzotar eta kolektibok protesta egin dute Bilboko udalak bultzatzen duen hiri eredua salatzeko. Manifestariek salatu dutenez, ekitaldi handiek eta horiekin lotutako politikek espazio publikoaren merkantilizazioa, etxebizitzaren espekulazioa eta auzoaren desitxuratzea dakarte. Ekimenaren deitzaien artean izan dira Bihotzean auzo elkartea, Sos Alde Zaharra, Kalamiak talde feminista, Ernai Gazte antolakundea, Azet etxebizitza sindikatuet eta Palestinaren aldeko BDZ eta Bilbo Palestina plataformak. Aldarrikapenetan azpimarratu dute ekitaldi handiek auzoera matxiruloak, sionistak eta desfase jasanezinak dakartzatela eta horrek zuzenean erasotzen diola auzo bizitzari. Bizilagunek gogorarazi dute ez dela kexa puntual bat, urteetako dinamika baten ondorioa baizik, adierazi dutenez, udalak auzoa eta etxebizitzak negozio bihurtu nahi ditu, gutxi batzuen irabaziak bizilagunen ongizatearen gainetik jarriz. Protesta Alde Zaharreko jaien testuinguruan eginda, Zaharrean berri jai batzordeak ere salatu du, udalak etengabeko traba burokratikoak jartzen dizkiela eta antolatutako jarduera askoren aurrean justifikaziorik gabeko isunak jasotzen dituztela. Manifestazioaren amaieran futbolzalentzat alfombra gorria jarri dutela eta auzotarrei berriz trabak eta isunak ezari dizkietela salatu dute eta gaineratu dute ez direla isilduko egoera horren aurrean. Ingurumen alorrean Armiñonen 100 hektareako parke fotovoltaiko bat jartzeko ingurumen baimena jaso du ekimeneak. Armiñonen 231.000 modulu fotovoltaiko instalatzeko baimena jaso du ekieneak ingurumen inpaktuaren aldeko ebaluazio txostena jasota. Ekienea 200 hektareatan zerredatuko da. Horietatik 100 planta fotovoltaikoak hartuko ditu eta beste 100 ingurumena konpentsatzeko eta baso eremuak zaintzeko lursaiek. Araban orain arte baimendutako parke fotovoltaikorik handiena izango litzateke. Inbertzioa 70 milioi eurokoa izango da, 300 lanpostu sortuko ditu eta horrenkarietan hainbat proiektu abiatuko dira biodibertsitatearen elkarbizitza sustatzeko. 125,89 megawateko potentzia izango du parkeak eta 57.500 etxebizitza hornitu ahal izango lituzke. Atmosferara urtean 12.400 tona CO2 isurtza saihesteko adina energia ekoitziko du. Duela 5 urte aurkeztu zuten Iberdrolako Eusko Jaurlaritzako Arabako Aldundiko eta Mondragon taldeko arduradunek ekienea. Hain zuzen, Iberdrolarenak dira sozietatearen 3 laurden, eta 18% parte hartzea du Eusko Jaurlaritzak ere energiaren euskal erakundearen bitartez. Mondragon taldeko krean erakundeak eta Arabako Foru Aldundiak partaidetza txikiagoak dituzte. Garai hartan aurreikusi zuten 2022an hastea proiektua gauzatzen, baina ez zuten asmoa bete. Greban daude Gasteizko lorezainak, ostiral honetan Gasteizko lorategiak kudeatzen dituen kontrataren jarrera kritikatu dute.
Laster 2 hilabete egingo dituzte greban Gasteizko udaleko lorezainek lan hitzarmen propio bat lortzeko helburuarekin. Udalak azpikontratatutako Enbizer enpresako langileak dira greban daudenak eta ostiral honetan ELA, ESK eta LABek deituriko prentsaurrekoan adierazi dutenez, negoziazioek bere horretan jarraitzen dute. Azaldu dute udalarekin eta Enbizer enpresarekin bildu ostean jaso dituzten hobekuntzak ez direla nahikoak, hortaz grebarekin jarraituko dutela. Era berean maiatzaren 26an manifestazioa deitu dute. Herritarren eta plantillaren mobilizazioek soilik lortuko dute egungo egoeraren arduradunei, Enbizerri eta udalari, presioa egitea gatazkari irtenbidea eman diezaioten. Izan ere, gatazka konpontzeko plantillari lan baldintza duinak eta soldata nahikoak bermatuko dizkion hitzarmen kolektiboa batetik pasatzen baita. Pasaden martxoaren 26an greba mugagabea abiatu genuen. Urtebete baino lehenago enpresari hitzarmen kolektibo propio bat negoziatzen hastea eskatu ondoren. Enpresak ez du inoiz negoziatu nahi izan, eta langileok lan baldintzak hobetzeko greba mugagabea egitea beste aukerarik ez dugu izan. Hilabete hauetan zehar nabaria izan da lorezainen greba. Izan ere Gasteizko lorategi eta parkeetan belarra kontrolik gabe hazten ari da. Gainera ostiral honetan hiriburuko igerilekuen denboraldia hasi da, naiz eta jakinarazi duten hauetan dauden berdegune zabalak egoera basatian daudela. Azpimarratu dute Gasteizko herritarrek ez dutela merezi parke eta lorategien egoera okertzen jarraitzea, azpikontrataren eta udalaren gelditasuna dela eta. Musika eta mendiak uztartuz bestalde Urmuga jaialdiak edizio berria aurkeztu du. Uztailaren 11tik 31 egingo da Euskal Herrian barrena eta guztira 25 musika emanaldi baino gehiago eskainiko dira. Euskal Herriko mendiak, bailarak eta herriak musikaz beteko dituen ekimen herrikoia eta nazionala bueltan da. Uztailaren 11tik 31 egingo da aurtengo Urmuga jaialdia. Berrikuntzaz beteriko edizioa izango da aurtengoa antolakuntzaren arabera 2020tik hona egin diren guztietan handien eta bereziena. Aurreko edizioetan bezala mendebaldetik ekialdera egingo du bideak, Urmugak markatzen duen lerroari eutsiz. Araban hasiko da Urmugaren ohiko hasierarekin eta ibilbideari jarraituko diote Angulo portutik hasi eta Altube porturaino 2 eguneko mendizeharkaldia eginez. Handik Bizkaira salto egin eta 4 egunez Gaztelugatxen Urdaibain eta Durangaldean ibiliko dira Besaide mendiraino iritsiz. Hurrengo etapak Gipuzkoa zeharkatuko du Aian hasi eta Berastegiraino. Bidean hainbat bailara igaroko dituzte 4 egunez, Urola, Tolosaldea eta Goierri. Laugarren zatiak berriz Nafarroa hartuko du Uxuetik abiatuta San Juan de la Peñako monastegiraino. Bideak hartuko ditu Tafaialdea, Zangotzalde eta gaur egun Aragoikoak diren lurrak ere, eta Leireko monastegia, Rokaforteko Gaztelua edo San Juan de la Peña igaroko ditu besteak beste. Eta azken egunak batik bat Zuberon pasako dituzte, Auña mendi horri eta beste hainbat leku magiko zeharkatuz. Baxe Nafarroak ere izango du bere tokia Baigorriko bailarak eta Santa Grazen izango du amaiera azken zati honek. Dagoeneko aurreratu dute Urmugaren aurtengo ikuskizunak asko eta askotarikoak izango direla. Guztira 25 musika emanaldi baino gehiago eskainiko dira. Ohikoa denez eta Inkarnatus orkestrako kideek hainbat emanaldi handi egingo dituzte euskal musika gehien kantuak moldatuz eta abeslari ezagun askorekin joz. Besteak beste Inaute Lorrieta, Ange Dualde, Aleitz eta Maider, Leturia, Pirata, Maixa, Teixiar, Janus Lester edota Lorea Zulaika hariko dira. Baina abeslaria bakarrik ez, disiplina ugaritako artistak buru belarri hariko dira urtero Urmugan aurkezten diren sormen lan berriak egiteko. Euskal konpositore garrantzitsuak literatura eta dramaturgia jorratzen besteak beste Titika Rekalde eta Joseba Sarrionandia, dantza eta gorputza adierazpenean Amaia Alizaran edo Gari Otamendi edota arte plastikoan Ube eta Guillermo Olmo. Zuk ere Urmugaren parte izan nahi duzula, izena emateko epea ekainaren 15ean irekiko da. Bilboko itsasadarra BBK herriaren agertoki bihurtuko da ekainaren 28an. Adi. 10 urte bete ditu BBK Fundazioak eta ospakizunen barnean doako ekitaldi bat antolatu du Bilboko itsasadarrean. Ekainaren 28an arratsaldeko 6etatik 9:30 bitartean izango da antolatzaileek esandakoaren arabera berritzailea izango den ekitaldia. Iragarri dutenez, ETS-ko Inigo, Amaia eta Arde Bogota zuzenean ikusteko aukera egongo da.
Kultura eta aisia Bilboko itsasadarrarekin uztartzea du helburu ekitaldiak. Itsasadarra elkarbizitzarako, gozamenerako eta gizarte kohesiorako topagune bihurtu nahi dute. Non izango da? Hemen, Areatzako zubiaren eta Udeletzeko zubiaren arteko espazio natural honetan, kalitatezko musikaz eta vibrazio honez beteko dana. BBKk azpimarratu du ekitaldi hau fundazioaren 10. urteurrena ospatzeko antolatutako ekimen nagusietako bat dela. Banku fundazioarentzat urtemuga hau aukera bat da fundazioaren gizarteekintzaren jarduera indartzeko eta zabaltzeko, beti ere lurraldearen egungo eta etorkizuneko beharrei erantzuten dieten proiektu berritzaileak sortzeko helburuari eutsiz. Ur gaineko plataforma handietan kokatuko da ekitaldia Areazako eta Udaletxeko zubien artean. Itsasadarraren bi ertzetatik edota horretarako baimendutako ontzietatik, uretatik bertatik, zuzeneko musikaz gozatzeko aukera izango du publikoak. Segurtasuna bermatzeko ekitaldian sarrera eta ur gaineko ontzien kopurua mugatua izango da. Uretan kokatuko diren ontzietan plazak zozketa bidez esleituko dira, BBKk lankidetzan diharduen 3. sektoreko elkarteen eta herritarren artean. Horrez gain, mugikortasun murriztua duten pertsonentzako gune egokitua ere prestatuko da, ekitaldia irisgarria eta inklusiboa izan dadin. Besterik ez gure aldetik, Sara Azurzaren bi musu kantarekin agurtuko gara gaurkoan. Asteburona pasa. Gure aurpegiak beste batzutan bilakatzean ezin dut ahaztu urteek idatzi duten dena, baina orain bada begiak irekitzeko unean. Bizio